Kaixo, Eneko! Arratsaldeon Jeni. Zer moduz? Ongi, Ondo. pixkat urduri, Bai. ez dakit nondik ateako zean. Esan gaixuak urduri nahola. Bai, ilusioa aiten dit, hemen egotiak zukin, baina ez dakit egia esan. Bueno, zure esanetara. Baina, sufrimendu gabeko urduritasun Vale, ez, sano. Sano. Eneko, oiartzuaga zaiteu, bertikoa, eta bertsolaritza munduak hasi zinen gazteta. Bai, hala da, bai. Nolataz. Jo, bertsolaritza lantzen hasi ginen, egia esan ikastolan. Ez da gitzen bat urte pimo nituen, 12-13 urtekin hasiko ginen, eta, bueno, badakizu, arroi handitzen juntzen, eta apuntatu ginen bertso eskolara, eta, bueno, pixkanaka, gero txapelketa matian parte hartu genuen, oso talde politia genuen, eta hoxe, bai, bertsolaritzan mundua beti gertutik jarraitu dut. Nola gogoratzen dituzu hasierako pausuak? Oso ongi gogoratzen dut, egia esan, bada zerbait grabatuta gelditu dena, ez? Hola esaten zula, ostras, garaioi oso politia izan zen. Gure euskerako irakasleak xixatu zigun pixkat, eta esan zigun, zertik etzeate hasten bertso eskolan, ja bada, funtzionatzen du, eta apuntatu ginen hola batzuk, eta Carlos Aizpurua genuen irakasle, eta Carlosekin oso ongi pasatzen genuen. Oso giro politia genuen, eta bai, egia zen, laguntasun hori handikane mantentzen dugu, bertan ginen, osea, seinale hona da. Gogoratzen zapaldu zenuak lehenengo taula edo plaza. Beira, gu garai hartan suerti eduki genuen, ze Carlosek eramaten gintuen beste ikastetxe batzutara. Guk baldin magenetuen 13 urte, pues igual 9-10 urtekoei kantatzea, edo erakustea guk behintzat zer egiten genuen. Eta, igual, hoi izango zen lehenbiziko oholtza, ez dakit, mino bai, geho herriko festetan abesten genuen, Oiartzunen lehen bertso astia antolatzen zen, eta gaztetxoak ebai ateatzen ginen, hoiek izango ziren, segurazki. Eskola betekoak eta tokatuko zizizun, ez? Bai, 3 eskola artekotan parte hartu genuen, nik geho ja bertsolaritza utzi nulako, eta bueno, bigarren aldian atea ginenean, txapeldun izan ginen, taldeka, eta geho beste urte betez parte hartu genuen, eta bigarren gehatu ginen. Osea que, bueno, nahiko ongi. Baina, oguta zapagute ez zizun irekiola batzuetara juteko aukera edo. Bai, bueno, bertsolaritzagatikan baino gehiore bai gu muitzen ginelako, Baina bertsolaritzak bai ematen zigun, eta guk kuadrillan dugu Jon Martin, bertsolaria oso laguna da. Aizko maiten dut. Bai, Jon nire kuadrillakoa da. Eta orduan ere, gure bertsolaritza o bertsolari taldean, bueno, hobekien aitzen zena beha zen, ez? Orduan, bueno, Euskal Herriko txapelketara sailkatzen zen, eta guk iten genion jarraipen bat, talde antolatutan juten ginen beha animatzea eta orduan, ezautu genituen mungia, ezautu genituen herri desberdinak, 14 urtekin ez dakizkizunak, mapan non dauden. Zunola bezizenun bertsoa zerretzen gaztea zinen, ez zinen ikuste guztiz kontziente metatzen izanake, nola bezizu alako maila bat, olako gaztetxo batek. Nik uste gu ez ginela kostiente ez dara. Azkenian denbora pasa batzen, beste hauen extraeskolarra asko dauden bezala, lehen igual ez zeuden hain beste, eta bertsolaritza zen beste horietako bat. Eta guk bertsua hain ondo itea baino, guk ondo pasatzea, hori zen helburua. Eta horrek ja betetzen gintuen, orduan ez ginen jartzen aurrea behira, ez ginen hain kostiente ne ustez.
baina bertsoak ere asko beteko zizunez edo emango zizun. Bai, esan dut, talde giro hoi ematen zigun, baina ez dara ez ginen egun osua bertsuak sortzen ibiltzen, ez? Garai hartan bertsolaritza zen, pues beste futbolian ibiltzen ginen, hortan egun osua baloi baten atzetik, baina bertsolaritza zen, gustoko genuen zerbait, eta asteazkenero arratsaldeko 6 hoi praktikatzeko aukera ematen ziguna. Zergatik utzi zenuen? Bitu, nola hasi nintzen oso ondo gogoratzen duten bezala, zertik utzi nun, ez dakit oso argi. Nik uste ja, futbolian pixka gehiago zentratu ginelako, eta arratsalde guztiak okupatuak eukitze hori, igual ez zulako oso ongi enkajatzen, eta lehenbiziko gauza, hola, etzena hain imprescindiblia, igual bertsolaritza zen, eta urte baten utzi nun, eta listo. Baina, suposatzen dut ikusle bezala, jarraitzaile bezala, hongo zinen plazetara, txapelketetara, pixka bat jarraitu, ez? Bai, bertsolaritza, beti eta gaur egun oso bertsozalia naz. Gero aitare bai bertsozalia genuen, beak eramaten gintun bat txapelketa desberdinetara, eta ni jarraitu dut hortan. Eta bueltan, hola da bizitza, eta ni oan diseinatzaile grafikoa naz, eta bertsozale elkartian diseinu lanak egiten ibili naz, eta nabil, eta, azkenian, bueltatu zaitez, bertsozaletasun horren, guain nire ibilbideko parte hori. Nik uste eneko sobina dela zergatik agakatzen ebile nahi eta ikusi diseinu grafikoa baina eta galdetu honen nizu nunek dato diseinu grafiko. Hoi. Nik txiki-txikitatik marraztu dut. Ikastolan apuntiak hartu baino gehiago marraztu dut nik, bai? Zu gehiago plastikakoa. Nik uste bai, oain ja usten zaien librea irazten, ez? Aurrei, baina garai hartan, gure pupitrian eseita ginen, eta nik gogoratzen dut demora guzia marrazten aitzen nintzela. Egia da, aita eta ama bilek delineantiak diela, eta, etxian beti eukidugu materialare bai, gure, baliabide horiek garatzeko, ez? Eta ikasketak bukatuta argi nun diseinu grafiko hori nahi nula, igual arte ederrak, baina azkenian diseinu grafiko ikasi nun, eta asmatu nula esango nuke. Eta zer eskubitu duzu diseinu grafiko hori eskago? Dena, ez? Bizitza osoan joa hau iten, bizitza erdila, barkatu. Bai, 21 urtetatikan diseinatzaile grafiko edo konsideratzenaz, bani joa nire kabuz nire enpresakin 15 urte, eta zer erakutsi diten, egunero zerbait berria. Zerbait berria ikasten zu, beti ikasten zu zerbait. Suposatzen du lokal bat edo izango duzula nun? Oiartzunen. Esan zuen oso oiartzarra, oiartzar peto-petoan nazenez, estudio bat dakat, dixidu izena du, eta oiartzunen antxe kaskuan, udaletxean atzian, antxe hartutuko nozute. Eskaerak eukiko duzu, Bai. Lana etzaigu falta, zorionez, eta eskaerak egunero daude, mota guztitakoak. Bai, batzuk meseriak dira, beste batzuk lan potologoak, beste bezero xumeak, bezero handiak, denetik, eta hoita egokitu inber. Ni galdera experimental bat, gurtan edo aspaldiak ez dut egin, Ez da nahi tokatu zai. Oida, katxiz! Bota, a ber, erantzuten dakiten. Galdera experimentala da, esplikatuko zu. Nik galdera bat goizuz, bigaien artean lotura bat dituko. Eta zu lotura hori asmatu behar duzu. Eta izilekin dute bazeare oso ondo ere bai,
Enazu botako elkarrizketatik, ez? Venga, a ver. Ez da pekatua. Saiatuko naz. Zer lotura egingo zenuke bertsolaritza eta diseinu grafikoa artean. Bueno, bapateko-tasunetik asko dute bilek. Bueno, bertsolaritzak noski, ez bada bertso idatzia bapateko ariketa bada. Eta diseinu grafikoak asko badu hortatik. Proposamen bat, lan baten proposamena jasotzen zuen momentuan, zure burua martxan hasten da, eta ja zerbait bisualizatu nahi du, edo bisualizatzen du, geho azkenian, ordenadorian bitartez, gauzatuko dena. Orduan, igual bapatekotasun hori badu, bai. Izan daiteke. Ze polita. Bai, ondo gieran. Kamisetak egin dituzu. Bai, eta zer badakizu hortaz, puntutanen arduraduna den Unai Elizazu izautzen zu? Unai puntutaneko diseinuak disidutik pasatzen dira. Zugaia! Bai, gehienak bai. Hori esan behar dio. Saiozu. Unai, no me la pueda hacer. Ai, ama. Bai, kamisetak bai. Egia esan, diseinu grafikoa gaur egun euskarri mota ezberdin askotan dago, ez? Bueno, denetan. Orduan, arropa, baino geho euskarri mota guztitatikan indut zerbait tokatu zaitelako, eta hortara egokitu, eta listo. Egin behar ditugu, egin txokolako kamisetak. Bueno, ingo zerbait. Pendiente daukagu. Vale. Guandala, lau urtetik. Bai, Unaiekin hitz egingo dugu, eta egingo dugu zerbait. Ni gandeko belakaia, pasako gara pagete, aurroko gara. Vale. Zer musika entzuten duzu? Wow. Jo, behitu. Askotan, bertsuak. Bai, hola da. Nik entzunako Nik lanian, nun eta ez den lan bat eskatzeizuna kontzentrazio maila handia, bertsuak eukitzen dut jarrita askotan. Baino ez igual arreta gehiegi jarrita esaten nahi dienari, baizik eta de fondo, ez? Baina musika konsideratzen baldin bada bertsolaritza, pues bertsuak jarrita eukitzen dut, eta bestela musika lasai xamarra edo ez duna eskatzen arreta gehiegi. Benito Lertxundi. Zer? Benito Lertxundik dakat diskografia guztia. Bai. Txalogeko bazu ezako. Bueno, pues, oire gustatzen zait, bai. Ez egia esan, badaude, abeslari euskaldun pila bat, oso onak dienak, eta ez du jarri berrik Shakira edo olakoak bain modan da. Eta gutxiako musika komertziala. Hoi iritsiko zaigu, berdin, ze leku guztitatik iristen da, baina, ez nik jarri hola playri eman behintzat, bertsoa, gehiena bertsoa. Zentzezia zuen, zaletasunak, behin estudiotik eta zeiteu enekoko. Bitu, nire emaztiak esango lizuke, nire zaletasunik handiena nire lana dela. Ordu asko pasatzen jutelako beharrezko lan hortan, obligatorio hortan, baina baitare eozein momentutan edo denbora librean, banaolako zerbait sortzen ordenagailuan, gogo utxez. Baina zaletasun handia dut futbolarekiko, futbola asko gustatzen zait. Esan duzu, futbolean ibili nintzen. Kirolak orokorrian, eozein kirol ikusi dezaket telebistan, egia da 7 eta 4 urteko seme-alabak jugula, orduan egon da duela gutxi arte fase handi bat, ez telebista, ez denbora libre, ez genuna ezer, baina hoen pixkat aigia berreskuratzen, eta bai kirolak ikustia asko gustatzen zait. Pilota, igual ez.
baldin badago, igual jarri eta engantzatzen dit partido batek. Bino, igual lagun batek esate, jo, bihar da pelotako finala da. Ideik ez. Bai. Mundu polit eder eta mierda honetan, denetik pixka bat, zukarak izakibizela kezkak edukuko dituz. Denako bezala. Bai. Bueno, buruari pixkatera egiten joan edonork kezkak eukiko txu, ez, pentsatzen dut. Zentzuko izango ditzateke loak entzen dizukizuteko mamuaiak. Zorionez lo oso ondo egiten dut. Nik bai! Oso ondo, errestasuna dut lotarako. Kezkak, egia esan ikustia nola daune gizartea, ez? Oso berekoia, oso ez dakit dena norberak behiratzen du bakarrik bere burua eta ez ingurukoengan. Empatia gabe. Gero, zenbat gerra dauden, zenbat, ez dakit, kambio klimatikoa bai, hoiek denak kezkatzen haute, baina esate izut, lo ondo egiten dut. Ondo balio duena, eta ea gizatea evoluzionetzen duen, gauza hauek hobetzen. Zaila ikusten dut. Bueno, oizako gaude antropologia ikasten gaude. Antropologia izan ikasten? Oizan gaude. Bitu, ze ondo, interesgarria da, Eta oizako azuketa. Eneko, mira, izako dituztera batzuk. Eskerrik asko, zuri gonbidapenagatik, ikusi dut etzela urduritzekoa. Eta hoxe, eskertze izut. Egongo, ja. Vale? Venga. Oso, ongi. Agur. Aio!